Zein da zure izena? Ganix. Bueno, zenbat urte dara mazula DJ bezala egiten? Hau da, 3. urtea. Eta zer moduz esperientzia? Ongi, lehenbiziko urtean aski nerviozkoa nintzen, norberan ikitut etxean nola afizio bezala niretzat. Hemengo lagun batzuk eskatu nindute, venga, zato pintxatzera eta hau nintzen insistituta gero animatu nintzen azkenean. Bueno, eta hemendik aparte baita ere beste toki batzuetan eta itzen zera? Ez, errateko ez da, inkluso erran naute eta erran dute zer. Ni maite dutola, hemen lagunen tartean gaudelako eta hola, baina ez dutola famaik nahi edo ordarna pintxatu nahi edo. Hau da gehiago nire plazerran gatik. Bueno, eta ze musika mota zer egiten duzu batez ere? Erraten alko zen, bakalau edo, bueno, transprogresibo, ampi, hardcore, makina, hola, nahiko kaineroa. Jendea gustatzen zaio? Bueno, niri beren bai, baten hemen ere bai. Dantzatzen dute? Hoi bai, beti. Dantzatzea da helburua, ez? Hoixe. Ederki, zenbat ordu egiten duzu gutxi gora bera? 2 ordu. 2 ordu, eta zenbatxu kantu sartzen dituzu? Ditut, 60 bat kantu. 50 tartean. Solasten zara tartean, kantatu? Bueno, ez dakik, uste dut mikro bat otzin altela gaur, ez dakik. Animatzen bat zara, agian? Agian, nahiko lotxatien nahiz hortako. Adarki, mila esker. Hora iziten duze, probaketak? Hori da, soinu probak. Usteko dena martxan dela, eta gero ja, amabiak aldean, Egurra. Lagunak ere sartzen dire, edo lagunak ere uzten dituzu parte hartzen, edo zorrotza zara eta zuk zeure egiten duzu? Bai, gehiago. Ez que dena prez dut etxetik orduan, ez da... Horai bai. Bueno, ikusten dut hemen ari zatela iotake, beraz bestak eta lana. Erran diozuzu, antolatzaileen artean zaude? Bai, hori da. Bai, eta zer duze pixket antolatua urdaztuiko bestetan? Gaur herri kirolak ingo ditugu, lehenbiziko aldiz. Eta gero herriko aurrak iganen dire estenatokira eta kontzertua tienen dute. Eta gero Ganix Zugarramurditik etorri zaigu ere, beraituko da giroa patzen gauean. Eta elektrotxaranga ere izanen dugu, atxaldean, atxalde gau artean. Hori gaurko egunean, bai. Ja bestak hasi zenituzten aste azkenean, okerez banago, atzore... Baia da izan ginuen, atzo atxean, 110 inguru elkartu ginen, eta giroa bazten gero ere, atxean. Eta biharko, larumata eta igandean, zer duzue? Bai, bihar zikiroa izango dugu,
eta aurre koltxonetak eta izango dituzte frontonean. Gero itzuli bat emanen dugu herria itxarangakin eta gauean kontzertuak. Gabezin erromairikoak torriko dire eta gero DJ bat, DJ Kapitan General. Hala, horrek, bueno, ezagutzen dutenen artean gu ja adinea baitugu, baina gaztean artean badu arrakasta, Kapitan Generalek? Bai. Ez dakit lehenbiziko aldiak arri dugu, baina badu itxura ona. Badu itxura ona. Eta igandean, akitzeko? Igandean berriz pilotaikin akituko dugu, lehenik herrikoak aituko dire eta gero ados emakumeak torriko dire, ados pilotakoak. Ados ongi, bestak ongi pasatzen ari zaete? Bai, aski ongi. Bueno, gaztea elkartu zaudete, Urdazubin? Bai, azken urteetan giroa bada herrien eta gazteak elkartuak gaude. Ados ongi, zorionak, pasa ongi eta mil esker, Bai, mil esker zuei. Eta jendea zer eskatzen du gehiena? Chocolate. Zuek ere hartuko duzu, Bueno. talde. Bat ditugu talde bakoitzak egin rantzakastea. Talde bat da Karakola, Babeltzapari. Hor motela dira, nekatu daude, atzo sobera beste dute, gehione moalekoa da. Orduan, hasiko zibiletan. Lehenbiziko proba da ingudea. Orduan, ingardine. Talde bakotxetik, 2 persona, mutiko eta nesu. Bai. Maite, sokatira nahi dugu guzti?
Tres, go! Ai, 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 ai! Kamu sabut ya, oke?
iguzu nola den joko hau? Nola den jokoa? Gambardire ekipo bakotxekan binaka, bankoak biltzera eta pilatzera banaka bezala. Eta denak pilatu arte, batu berriz eta gero berriz bildu. Zaudeten fate, Acusate pisatzen, a ver, no se
Josenea Energia da Grupo Josenea adarra bat. 2000 batean sortu zen Josenea. Josenea sortu zenean zen karburanteen mundu hortako enpresa bat. Baditugu gasolindegiak Nafarroaren zehar. Eta bere garaian torri zaigun aukera erosteko hemen enpresa bat banatzen zuela hemen Baztanen, Baztan Oil. Eta bertze enpresa jipi bat ere hor Donosteben. Eta azkenean bien testigo hartuz, guk hasi gara ere hemen banatzen inguru hontan Baztanen, Urdazubin eta Maldarrekako gehien bat banatzen dugu. Etxez etxe ibiltzen gara banatzen eta gero aldi beren ere bai lanean aitzen dira mendian kesi makinekin eta egurrateatzen eta holakoetan ere oitan ere ausartzen gara bai. Gaur egun ari gara karburanteko inguru hortan, baina igual etorkizunerako igual bertze energia klasetan ere saiatuko gara, igual peletak eta holako gauzak ere bai. Gehien bat inguruko bezeroa, garraiolariak, landetxeak, baserriak, nekazariak, mendian ibiltzen dien jendea egurrateatzen olako enpresa motak eta bar. Alde batetik badugu web horri bat eta gero bertzaldetik ere badugu zenbaki bat, zenbaki hori normala telefono moduz eta WhatsAppez ere bai hartzen ditugu pedidoak. Printzipioz lotzen gara zerbitzu guztietara. Azkenean gure helburua da, hemengo jendeari ematea ahalik eta zerbitzu berena. Guentzako bezero guztiak garrantzia dute, txikiak eta hundiak, denak ondiek guentzako. Printzipioz, egun bat, bi egunetako hortan moldatzen gaugi.